eta zeusten duzu eitzen dala hemen? Revista. Zer revista dira? Zuek ezagutzen duzu ebixak? Etxo gaiztia, eta txikitxo bai aldizkari zein labeteko izan. Bale? Hau da oporten dau, eta kitxo nera oporten da horreko aztekoa, eta gero koreko. Bale? Eta zure badakizu zenbat hizkuntza dozen munduan. Planeta osoan. Zenbat dira? Bueno,